Kaixo Jan Andreok, hementxe gaude Chef Silvani jaunarekin, mundu osoan famatu egin dituenak albondiga vegetalak. Zergatik eta tipularen erabileragatik. Nola da hori? Eark esan dezu. Eark esan dezu, tipula da sekretua. Tipula, bai gorria eta bai zuria. Bien uztarketa bat beraz? Efectivamente. Eta munduan bakarra? Noski. Beraz, jateko aukera? Bakara. Noiz? Maiatzaren 23an. Non? Putzuzulo amets fabrika. Ardo txuriarekin, ala gorriarekin? Ez batan, ez bestean. Bi balarekin. Bi bala? Bi bala, bazkagostean izango den aukera. Bi bala. Yeah. Ez hormigoizko lur zatituak